orduen zegoen, pili zegoen orduen urte hartan, eta ja, umea jaio zanien, ninegoen orduen eskua teoria eta gaztiatzea. Eta bierri nazi zerbait egin behar eta hasi nintzen, sartu nintzen invernaderoan asuntuen. Hortu laniez, fabriketan estuztin egoten lan, eta haitiekan invernaderoa zaukan, itxesan pioneroa, eta esosten honek jantaratu bizigu, eta terreno batzuk alkilatu nituen, eta hasi nintzen. Ja, bigarren episodioa. Gero, gelio nintzen itzututa, 92-en, baina horra 10 urteko horrein nituen, gero, umie jaio zanien eta familia zibier eta zera, sartu nintzen beste lan baten, beti borrokan bebai, invernaderistan alde, montatu genduen Joel, eta asoziazio bat, eta hor borrokatzen, erroratzen, eta, bueno, gero inuen soziologia, itzututek ditu nintzen 92-en, Laura eta Amabilen itzututak ditu nintzen, eta bigarren begizek aldu nuen, eta gero soziologia ikasi nuen, eta alkilatu nituen invernaderoak, baina berriro, ja, 2005an, 6 urte alkilatu nituen, berriro eskolatu behar izen esan, eta gero, berriro invernaderoak. Hasta 20, el año 19-20, ja, jubilatu nintzen. Da orain, aktivismo zerien, gelditzen diren urtiek, zarren dignidadearen alde borrokatzeko ideak nabil. Hori da. Osak, andoni, nire esperientzia ditu, 50 urteko militantzia edo aktivismoa como reformador sozial. Batzuten armakin, beste batzuten ideiakin, beste batzuten manifestazioakin,